Guardión de Keitio, eta Bizkaia. Egia da, toki aproposa dela hau, hitz egiteko, arrazoi ezberdinen gatik. Ni aspaldi ez nintzela etortzen Lekeitiora mitin bat egitera. Baina uste dut toki aproposera etorri naizela eta momentu aproposean. Eta badakit ondarrutar desentere hemendik badabiltzala, baina zein tokirik oberena Independentzia plazan hitz egitea baino. Independentzia plazan hitz egitea baino. Eta ze momenturik aproposenean berriz ere ezkerrak, abertzaleak, Euskal Herria Bilduk Lekeitioko udala berreskuratu duen honetan. Zer momenturik aproposena hitz egiteko. Eta baita ere, eta ondarrutarra barkatuko diazue, baina ze momentu aproposa izuntza ondarrun aurreti duala trainerutan. Eta beraz hori ere aipatu behar dut. Espero de botoak ez galtzea ondarru, baina Lekeitiarrak aprobetsatu momentua. Nik badut harreman berezia herri honekin. Baditut borroka lagun desente herri honetan. Gauza asko egin ditugu. Kartzela ere batzurekin konpartitu nituen. Nuen. Baina horrek eramaten hau nolabait ere herri honekin berezitasuna eta harreman berezitua edukitzera. Borroka lagun asko ditut Lekeition. Baina aldi berean eta hemen aipatu izan du da, badut hemen ere erreferente handi bat termino politikoetan. Santi Brouat, ezagutu nuna, ez asko. Estatu hilketa batek eraman ziguna. Abertzalea, sozialista, independentista, eraman zigutena, eta gaur aipua egin nahi dut ere bai, Saluri egin itxizuten nahi, eta baita ere, eginen lan esker gaundia egin zuen Josu Muguruzari. Baita ere, hoiek gogorazten gaituzte, nondi gatozen eta noragoa zen. Beti ere, badakigu nundi gatozen eta nora goazen. Eta hori ere importantea da esatea. Eta sarrera honetako azken erreflexioa. Santi hil zutenean ni Lapurdin bizinitzan. Eta Edurne gauza bat esaten entzun nuen gogoan daukatena. Zer esateko daukazu zureita hil duten hoiei? Eta horrela erantzun zuen, ez dakit gogoratuko duen, nik grabatuta dauka. Zer dakaten esateko, eguneroko borrokan ikusiko garela berriz ere. Gora Euskal Herria askatuta! Eta horretan jarraitzen dugu. Euskal Herriaren aldeko borroka horretan jarraitzen dugu. Gauza asko daude jokoan hauteskunde hauetan. Berriz ere eguzki ateratzen ari da eta berriz ere karal sol bukatuko dugu mitin hau. Berdin zaigu, ohituta gaude. Zer dago jokoan estaduan? Ez dute reflexio asko luzatuko. Aspaldi esaten ari gara, zeren eta Euskal Herria Bildu ez doa herriatara eta herritarrekin hitz egitera soilik kanpaina elektoraletan. Herriz herri gabiltza, txarlak ematen, zuekin solasean, jendea entzuten eta jendearekin gure reflexioak konpartitzen. Zer dago jokoan esaten ari gara estaduan? Estaduan, 1978an eraikitako regimena krisian dago. Eta krisi horri aurre egiteko, irtenbide autoritarioaren aldeko apustua egin dute elite ekonomikoak eta kapitala handia. PP Vox, bloke reakzionarioa, osatu egin dute krisi horri irtenbide autoritario bat emateko. Eta horretan gu, ez dakigu beste batzuk, gu ez gera trompatzen. Ez dago PP on bat eta Vox txar bat. Gauza bera dira, bloke reakzionario bera dira, bloke reakzionario bera dira. Eta berarien kandidatoa ez da Feijo, beren kandidatoa Feibox da. Zeren eta argi eduki gauza bat, Europa osoan gertatzen ari dena autoritarismoarekin.
Eskubi omen ultrazentrista, ez da eskuin muturra, hemen batzuk esaten duten bezala, baina beraien programa guztiak erosten dituzte. Bai imigrazioan, bai emakumen eskubideen inguruan, bai nazio eskubideen inguruan, eta bar, que nadie se lleve a engaño. No hay un PP centrado con un Vox de extrema derecha. Hay un bloque reaccionario en el Estado que quiere articular una salida autoritaria a la crisis de régimen, que lleva incorporados todos y cada uno de los puntos de su programa, del programa de la reacción, contra las mujeres, contra los pueblos, contra los trabajadores, contra los emigrantes. Que nadie se lleve a engaño. No hay un PP bueno y un Vox malo. Forman parte de la misma extrema derecha en el Estado español. Son los mismos y las mismas. Eta zer dago jokoan Euskal Herrian? Maite ditugun gauzak daude jokoan Euskal Herrian. Gure lurra, gure aberria, gure eskubide sozialak, gure hizkuntza, gure nortasuna, gurekiko sordiguten errespetoa, guzti hori dago jokoan. Maite dugun herri hau, maite dugun Lekeitio hau, maite dugun Bizkaia hau, maite dugun Euskal Herri hau, guzti hori dago jokoan momentu honetan. Badagolako bloke bat, guzti hori mehatxupean jarri nahi duna. Eta bai, ez da jun behar bozkatzera beldurrarekin. Bozkatzera jun behar da ardurarekin eta esperantzarekin. Eta hori da egingo duguna. Mehatxupean nahi gaituzte, maite ditugun gauza guztiak, estropozu egiten die. Eta guk aldiz, gure bozken bidez, gure lanaren bidez, egingo duguna da maite ditugun gauza guzti horiek defendatu. Madrilen, Euskal Herrian eta toki guztietan. Hori baitago jokoan. Eta gurea, hemen esan den bezala maitasuna delako. Guk ezin dugu bizi herri bezala, ezin dugu iraun gureak eta maite ditugun gauzak defendatu gabe. Eta horretara dedikatzen da Euskal Herria Bildu. Askotan aipatu izan dute, hau ez da sigla politikoaren kontu bat, hau herri interesak defendatzearen kontu bat da. Eta Euskal Herria Bildu horretan ere ezberdina da. Horregaitik eskatzen dugu botoa proiektu politiko batentzat, ez sigla batentzat. Hau zeneiko eulia izango da, porque meeting guztietan agertzen da. Ba, entzun dezatela ondo, gu ez dugu sigla batentzako eskatzen botoa, guk herri batentzako eskatzen dugu botoa. Maite ditugun gauza defendatzeko eskatzen dugu botoa. No estamos pidiendo, lo he dicho en muchas ocasiones, el voto a un partido, estamos pidiendo el voto a un país, a un pueblo que se merece vivir en condiciones favorables tanto para el desarrollo de su identidad nacional como para la construcción de un modelo social alternativo y avanzado. Horregatik, guk ez ditugu promesak egiten, guk egin duguna azaltzen dugu, eta hemen azaldu da, gu politika ez gatoz aldatzera, aldatu dugu ja politika. Ez bakarrik formulazio politiko teorikoetan, guk egunerokotasunean politika aldatu egin dugu, guk printzipioak ditugu, eta horretan ere oso ezberdina gara. Guretzat, beti, eta hemen esaten dut independentziaren plazan, hemen esaten dut Josu eta Santi gogoan, guretzat beti, lehenengo aberria eta gero alderdia. Hori da guretzat printzipio bat. Horregatik, eskatzen dizuet botoa herri batentzat. Horregatik eskatzen dizuet botoa politika zintzoarentzat. Horregatik eskatzen dizuet botoa mugimendu politiko batentzat, nun esaten duena egiten du eta egiten duena esaten du. Eta komeni da hau gogoraztea. Zeren eta askotan aipatu izan dut, eta aipatu izan dizuet. ¿Cuántos años llevamos de bicicleta estática? Dar pedales para estar en el mismo sitio. Con las mismas fórmulas del gobierno, con las mismas fórmulas viejunas de hacer política. En las elecciones municipales, además de la bicicleta estática, decíamos, ¿qué quieren hacer? Los mismos, haciendo acuerdos con los mismos, para hacer exactamente lo mismo.
pero ha habido aquí una variación en la ecuación. Ahora ya es posible hasta incluir en la ecuación política al Partido Popular, que es de extrema derecha, que fue fundado por 7 ministros de Franco. Es posible hacer eso para desbancar a los abertzales de izquierda de las instituciones. Horretan ere oso ezberdin jagara, lehenengo aberria eta gero alderdia, lehenengo aberria eta gero alderdia. Eta beitu, ezberdintasuna non dagoen, gu jarraituko dugu hori egiten. Nosotras y nosotros hicimos acuerdos para desalojar al Partido Popular de las instituciones y poner alcaldes del Partido Nacionalista Vasco. Ellos hacen acuerdos, por mucho que les duela oírlo, hacen acuerdos con el Partido Popular para desalojar a los independentistas de izquierda de las instituciones. Esa es la diferencia. Lehenengo aberria eta gero alderria. Horregatik goaz, Madrilera, herri hau defendatzera, herri hauen interesak defendatzera, ez elite batzuen interesak defendatzera, herritarren gauzak defendatzera, maite ditugun gauzak defendatzera goaz Madrilera. Beste gunean, Lizarran galdera bat egin ziaten. Por qué vamos a Madrid? Eta erantzuna nafarrera egin nuen. ¿Sabéis cuál es la razón más principal que diría un navarro? ¿Por qué no quieren que vayamos? La principal razón. Y la segunda, es curioso que no quieren que vayamos y tampoco nos dejan irnos. A ver si toman una decisión definitivamente. Nosotros vamos a Madrid de manera provisional. Mandamos embajadores y embajadoras a Madrid porque nuestro horizonte estratégico no es seguir en Madrid. Nuestro horizonte estratégico es construir aquí, en la Plaza de la Independencia, se puede decir, la República Vasca de Iguales. Hori da gure helmuga estratégikoa. Gu abertzalea gera, eta ezkerrekoak, eta independentistak, independentistak. Ea mundu guztia kapaz den esateko independentista dela. Horregaitik, lagunak, bukatzen noa, azken txampan sartua gera, oso lasai gaude, badira gauza batzuk irabazi ditugunak. Beitu zenba jende dago gaur Lekeition. Jendea lasai dago, eta alai dago, eta konten dago, eta konfiantzarekin dago. Eta nik esaten dizuet gauza bat gau. Bizkaiak bultzatzen baldin badu, sekulako emaitza elektoralak eukiko ditugu. Hori ja, ziurtatuta dago, sekulako emaitza elektoralak eukiko ditugu. Baina ez dakagu presarik, ez dakagu obsesiorik, gurea sirimiria da, gurea marea bezalakoa da, poliki-poliki igotzen dena, baina ez dutena geldituko. Horregaitik, 23an, mapa independentista eta ezkertiarra atera behar da Hego Euskal Herrian. Mapa kolorez ezberdina izango dena, hori da egingo duguna. Bizkaiko bultzada behar dugu horretarako, hemen boto eraginkor bakarra ezker independentistarena da. Horrek gehitzen diolako diputatu eta senatoreak erreakzioa geldituko duen blokeari. Beraz, lasaitasun guztiarekin. Jarraitu Lekeitio bezalako herri eder honetan, udara nola baitere gozatzen. Gu lanean jarraituko dugu, horretarako gaudelako, gurea herriarekin konpromisu bat delako, gurea independentzia delako, gurea Euskal Herria delako, gurea maitasuna delako, gurea askatasuna delako. Beraz, 23an, animo eta ea berriz ere sekulako irribarra eraikitzen dugun Hego Euskal Herri osoan. Sanferminak bukatu dira, eta ni mitin guztia bukatu ditut gora Sanfermin esanez. Gaur horrela ere bukatuko dut, baina 23an, que los fascistas canten el pobre de mi. Gora Sanfermin! Gora Euskal Herria askatuta!